Kaixo, ongertorri eskolako pokazera. Hau txikikueto prest. Gaur, gauza divertigarria asko entzungo ditugu. Hauek dira asteko urtebetetxeak. Dorian, Sujaila, Loik, Mario, Sarai, Ailin, Lucia, Asma eta Hamza. Zupeono pasa lagunak. Jarri musika ekipo. Sasietara guztien gainetik mundua gaur bukatzen dela badaki zeru beltzea zu festan zu mendibi lurrale ertzen eta airean dantzari. Kaixo denoi, gu bigarren mailako ikasleak gara eta podcastera ekarriko ditugu aste bakoitzean egun esanguratsuak. Gaur, martxoak 9 patata tortillaren eguna da. Zuek nola jaten duzue, tipularekin edo tipula gabe? Gaur, DJen eguna da. Gora, musika elektronikoa. Martxoan 13an lo egitearen eguna da. Gogoratu 8 ordu lo egitea egunero. Eta 14an pi zenbakiaren eguna da. Galdetoaren hori zein den pi zenbakia. Hirugarren mailako ikaslea mikroan labetik atera berri dugun asmakizu bat ekarri dizuegu. Ea aste honetan gai zarete asmatzeko, zeri buruz hitz egite ari garen. Gona itxura du eta mingai txiki bat du. Handia edo txikia izan daiteke. Lodia edo finak izan daitezke. Metalez eginda dago. Urrunetik bere doinua etxuteko balio du. Abisuak emateko balio du. Zein ordua den esan dezake. Elizen dorrean aurki daiteke. Behin batzuen lepoetan ere egon daiteke. Zer da? Kuku laugarren mailaren txanda da orain. Guk pinpon saioa burutuko dugu. Podcastaren zati honetan eskolako pertsonekin hitz egingo dugu. Prest irakasle eta langileen txismeak jakiteko. Gaur gure pinpon saiora Ainoa ekarri dugu. Galdera zaparrada badoa. Pin, Pon, gure, eskolan. izen osoa. Ainoa Fernandez. Zein da zure lana eskolan? Gaur egun eskolako zuzendaria naiz. Eskolako lekurik gustokoena. Umez beteta dagoen edozein gela. Gehien gustatzen zaizun irakasgaia. Egia esan aurrezkuntzako guztiak. Gutxien gustatzen zaizuna. Ez dago ezer gustatzen esaidan eskolan. Zenbat urte daramatza zu eskolan? Ba, 20 inguru. Asteko egunik gogokoena. Ostirala edo larun bata. Liburu edo pelikula? Gustatzen zait asko, Cinema Paradiso pelikula. Hondartza edo mendia? Hondartza, Txakurra edo katua? txakurra. Abestirik gustokoena. Ramonesen edozein kanta edo euskeraz bada, gaur egun noain. Ametsetako bidaia. Egindakoa bada nire alabarekin kotxez Italiatik. Eta egin gabe dagoena,
Hego Amerikako edozein herrialde, ere bai, alaba eta semearekin. Superbotere bat izango bazenu? Poterea bakarrik izango balitz, esango nuke oso ordenatua izatea. Baina superpoterea egan egitea. Pilota pasa beste pertsonari. Gentzaneri. Eskerrik asko, urrengo podcastean erantzun gehiago izango dituzue. Galdera zoroak. 5. mailako ikasleok astez-aste ekarriko dizkizuegu galdera zoroak. Munduko txoko guztietatik ekarritako bitxikeri eta datu interesgarri pila bat. Galdera hauen erantzunak zuek emango dizkiguzue. Nola? Zuzendaritzan galdera zoroen kutxa aurkituko duzue eta hor zuen erantzunak jasoko ditugu. Hurrengo asteko podcastean erantzunen artean zuzenetako bat zoriz aukeratuko dugu eta irabazle bat egongo da. Beraz gogoratu izena eta zuen maila erantzunarekin batera jartzea, animatu eta parte hartu. Aste honetako galdera hau da. Zergatik flamenkoak larrosak dira? Ongi etorri kueto nisera, 6. mailakoak aurreko asteko albisterik ezaguratsuena elkartzen dizuegu. Ondo informatuta egon nahi baduzue, ez ahaztu gure albisterik jarraipena ezinbestekoa dela. Ea, zer kontatzen digun gaurko munduak? Otsailaren amaieran kueto eskolako patioaren obrak hasi dira. Beheko patioan euri asko egiten duenean, ura garajean sartzen da eta putzuz beteta garatzen da. Helburua da patio zaharra berriztea eta garajea sortzen diren arrazoiak konpontzea. Gainera, obrak egin arren udala kueto eskolako jolastokia familientzako eta haurrentzako irekita mantentzen du jolasgune gisa. Bereziki asteburuetan eta arratsaldez gabonetako esperientzia pilotu arrakastatsu baten ondoren. Podcastekin amaitzeko top 10 atala jarraituko dugu. Azken zati honetan 6. mailakoen gustoko gauza desberdinak aurkeztuko dizkizuegu. Gaukoan top 10 janariak. 10. San Jakobo asko gustatzen zaigu eta gozoa dago. Hurrengo enpanada oso ona da eta nahi duzun zaporearekin egin alda. Kebab, gozoa baina ez da asko jan behar. Hurrengoa brokolia, barazki ona eta osasungarria. 6. olibak, pikatzeko ondo daude eta ez du asko betetzen. Hurrengoa tomatea, ez ahaztu fruta bat dela. 9. Sushia da, osasungarria eta gozoa Japonetik ekarrita. Hurrengoa haragia, proteina oso beharrezkoak direlako. 2. oilaskoa, gozoa dago eta haragiaren bezala proteina du. Eta lehenengoa pasta, modu desberdinetan egin alda eta beti oso gozoa. Eskerrik asko guztioi, gurekin egoteagatik. Espero dugu saioa zure gustokoa izana. Hau, izan da guztia gaukoz. Astrelean, gehiago eta hobeto. Tiritara tiritu!